Kaixo guztioi, gaur amaituko dugu gaia, erredox gaia, azken atalarekin, elektrolizia deitzen dena. Eta, ikusiko dugu ja zer den elektrolizia eta ariketa motak. Hemen hasieran daukagu elektroliziaren definizioa. Orduan, behar dugu pila bat elektrizitatea sortzeko eta elektrizitate horrekin erredox erreakzio bat gertatzea eragingo dugu. Orduan, erreakzio hau izan daiteke ez berezkoa, eta orduan kanpotik ematen diogu energia jakin bat, pilatik datorrena, eta gertatzea eragiten dugu. Orduan, nola egiten dugu hau? Ontsi batean, gero izango dizuet nola deitzen den ontzia eta orain marrastuko dudan egitura osoa, izango dut disoluzio bat, adibidez sodio kloruro, eta hemen bi elektrodo sartuko ditugu. Zergatik bakizu elektrodoak metalikoak direla, eta orduan elektroien garraioa ahalbidetzeko edo elektroiak pasarazteko behar ditugu elementu eroaleak. Eta elektrodo hauei konektatzen da pila. Eta pila ikusi dugun moduan, pentsatu aurreko atalean ikusitako piletan, badaukate elektrodo positiboa eta negatiboa. Orduan nik kokatuko dut pila horrela, hemen jarriko dut positiboa, beti marrazten da luzeagoa, eta hemen negatiboa, beti horrela laburragoa. Hala ere, markatuko ditut, positibo eta negatibo. Zergatik nola marrazten dugun pila, anodoa eta katodoa zeintzuk diren esartzeko erabiliko dugulako. Orduan egingo dugun lehenengo gauza. Gogoratzen bauzue, piletan, zein noranzkotan mugitzen ziren elektroiak. Anodotik katodorantz. Anodoa, gogoratzen baldin bauzue, elektrodo negatiboa zen pilan. Orduan, pilari begira, negatibotik positibora mugitzen dira elektroiak, ezta? Orduan, noranzko honetan joango dira aritik. Hau da, ari metalikoa, eta orduan, elektroiak mugituko dira noranzko honetan. Orduan, noranzko honetan mugitzen badira elektroiak, hemen dagoen elektrodora helduko dira elektroiak, eta beraz, elektrodo hau izango da negatibo, elektroiak negatiboa direlako. Karga negatiboa izango du. Eta hemendik, elektrodo honetatik askatuko dira elektroiak. Askatzen badira elektroiak, elektrodo hau izango da positibo. Orduan, horrela, ezarri dugu pilaren arabera gure elektrodoen ikurrak. Hori lehenengo partea. Primeran, gero ikusiko dugu nola deituko ditugun elektrodo horiek eta dana. Hurrengo partea. Gatz bat daukagu, uretan, eta orduan, gatz horren ioiak, gatz hori badago ioietan banatuta. Alde batetik, sodio ioiak, gure kasuan gogoratu jarri dudala adibide moduan, sodio kloruro. Sodio eta kloro. Orduan, gure kasuan eta marraztu dugun bezala badaukagu irudia, norantz joango dira ioi negatiboak eta norantz joango dira ioi positiboak. Ioi negatiboak joango dira elektrodo positiborantz. Eta ioi positiboak, kasu honetan sodio katioiak, joango dira elektrodo negatiborantz. Gogoratu, ikur ezberdineko kargak erakartzen direla haien artean. Orduan, kasu honetan, ze gertatuko da elektrodo bakoitzean. Esan dugu, elektrodo positibo honetan askatzen direla elektroiak, ezta? Elektrodo positibo honetatik askatzen dira elektroiak. Eta beraz, askatzen badira elektroiak, zer gertatzen da elektrodo honetan? Oksidazioa. Idatziko dugu. Zertara pasatuko da, gogoratu hau beti datuetan izango duzuela, baina beti oinarrizko egoerara. Beti datuetan izango zuela, dinot, erredukzio potentzialak beti izango dituzuelako. Hala ere, ioiak beti pasatzen dira oinarrizko egoerara, beraz, hemen kloro negatibo edo ioi kloruroa pasatuko da
klorora, vale? Oinarrizko egoeran, beti elementua oinarrizko egoeran badakigu nolakoa den, eta orduan, vale. Lehenengoa, hemen erdi erreakzioak jartzeko, lehenengoa bakizue, doitzea, vale? Eta gero ja, elektroliza transferentzia zein izan den. Kasu honetan, karga negatibo bakarra dauka, baina bi daude, beraz, bi negatibotik zerora. Beraz, gertatu da, elektroiak galdu direla. Hala ere gogoratu, badakigu elektroiak galdu direla hemen, gertatu denagatik. Gu badakigu elektrodo hau positiboa dela, hemendik askatu direlako elektroiak, eta elektroiak askatzea beti da oksidazioa. Beraz, hemen badakigu hemendik ona gertatu dena dela, elektroiak askatu direla. Eta beste erdi erreakzioa nolakoa izango da? Hemen zer egingo du sodio katioi honek? Hartuko ditu hemen elektrodo honetan dauden elektroiak. Pilatik lortu ditugunak. Beraz, beste erdi erreakzioa jartzen badugu, badakigu elektroiak hartuko dituela. Beraz, hau izango da oksidazioa, elektroiak askatzen dituelako, eta hau erredukzioa. Eta hau erredukzioa. Elektroiak hartzen dituelako. Orduan, oksidazioa gertatzen den elektrodoari nola deitzen diogu beti, eta hau beti da horrela. Ikurrarena ikusiko zu ez. Pilarekin konparatuta ezberdina dela, baina oksidazioa gertatzen den elektrodoari nola deitzen diogu? Anodoa, beti. Oksidazioa beti gertatzen da anodoan, eta erredukzioa katodoan. Beraz, zein da anodoa eta zein da katodoa? Hemen askatzen dira elektroiak. Oksidazioa gertatzen da. Beraz, hori zein da? Anodoa. Beste elektrodoan zer gertatzen da? Elektrodoak hartzen ditu elektroiak. Beraz, hori izango da katodoa. Orduan, beti, anodoan gertatzen da erredukzioa, eta katodoan, anodoan beti gertatzen da oksidazio, eta katodoan beti gertatzen da erredukzioa. Hori beti da horrela. Zer gertatzen zen pilan eta zer gertatzen da orain? Ezberdintasuna? Piletan gogoratzen bauzu edo eta bestela begiratu bideoa, anodoa zen elektrodo negatiboa, eta katodoa zen elektrodo positiboa. Kasu honetan, ikusten duzuenez, hori aldatu da. Anodoa da elektrodo positiboa eta katodoa da elektrodo negatiboa. Orduan, ez gogoratu ikurrena. Ikurrena atera zuek logikaz nik orain egin dudan bezala. Baina bai gogoratu oksidazioa beti gertatzen dela anodoan eta erredukzioa beti katodoan. Orduan, hemen esaten baidate ze erdi erreakzioa gertatzen diren, hemen badauzkat. Eta ze reakzioa gertatzen den upel elektrolitiko honetan, bakarrik, doitu behar dut, hau bide erbi egitea, eta geratzen zait erreakzio osoa. Eta hori da gure elektrolizi prozesu horretan sortzen den, gertatzen den erreakzio. Nola deitzen da egitura hau? Hau guztiari nola deitzen diogu? Ikusi genuen bi ontzi daudenean eta haien artean konektatuta pila voltaiko deitzen zela, egitura guzti hau deitzen da upel edo zelda elektrolitikoa. Idatziko dugu. Hau guztiari, elektrolizia gertatzen den muntai eta ontzi guzti horri deitzen zaio upel edo zelda elektrolitikoa. Eta batzutan ikusiko zuen baita ere elektrolito hitza. Zer da elektrolito? Ioi hauek.
Vale? Eragiten dugu azkenean pilaren energiarekin ioi horiek disoluzioan dauden ioi horiek eroaleak izatea. Orduan, eroaleak diren edo urtuta dauden ioi eroale horiek elektrolito deitzen zaie. Vale? Ioi horiei elektrolito deitzen zaie. Orduan, ez dauka garrantzi handirik, bakarrik zuek, zuei arraro ez iruditzea elektrolito hitza aurkitzen bauzue, vale? Bakarri da disoluzioan dauden elektroiak, eta, eroaleak direnez elektrolito deitzen zaie. Vale? Baina ez da arduratzeko zerbait, vale? Bakarrik kontzeptu erraza da. Orduan, ikusten baldin bauzu ariketetan, zuei jakitea hori disoluzioan dauden ioiei buruz hitz egiten dutela. Zenbat karga lortzen dugun jakiteko, hau da, korronte elektrikoa pilak eragiten du, eta horrekin guk lortzen dugu erreakzio batzuk gertatzea, erdi erreakzioak, oksidazio eta erredukzio bat, eta kalkulatu ezakegu baita ere, erreakzio horiek gertatzeko zenbat elektroi, hori azkenean da korrontea, elektroien mugimendua, zenbat elektroi edo zenbat karga neurtzen da kulombiotan, pasatu den denbora jakin batean, edo ze intentsitate lortu dugun elektrolisi prozesu honetan. Orduan, horretarako, kontzeptuak, Q dena karga, I dena intentsitatea, intentsitatea da zenbat kulom edo zenbat karga garraiatzen den denbora jakin batean. Eta hori kulom zati segundu unitateari deitzen zaio amperio. Orduan, intentsitatea amperioetan neurtzen da, karga kulombioetan, elektroi kopuruarekin zerikusia daukana. Orain ikusiko dugu konstante batekin erlazionatzen dugula karga eta elektroi kopurua. Eta gero, denbora baita ere kontutan hartu behar dugu. Denbora badakizue nazioarteko sisteman segunduetan neurtzen dela. Orduan, oso garrantzitsua da segunduetan egotea, zergatik amperio, hau da, intentsitatearen unitatea hau delako kulom zati segundu. Orduan, denbora beste unitate batzuetan jartzen badugu, intentsitatea ez da egongo amperioetan, beraz, guztia nahi dugunez nazioarteko sisteman egotea, karga beti kulombioetan, intentsitatea amperioetan eta denbora segunduetan. Eta hemendik baita ere kontuten hartu behar dugu Faraday konstantea. Faraday konstantea erabiltzen dugu erlazionatzeko karga elektroi kopuruarekin. Faraday konstanteak esaten duena da mol elektroi batean, hau da, mol elektroi bat garraiatzen denean, lortzen dela 96.500 kulombioko karga. Orduan, irukorregela, nik badakit, 3 mol elektroi garraiatu direla, zenbat karga lortu dut. Hau, konstantea erabiliko dugu, bihurtze faktoreak egiteko, eta hori, hau demostratuta dago, eta mol bat elektroi garraiatzen direnean edo transferitzen direnean, lortzen dugun karga da 96.500 kulom. Jarriko dizuet argazki bat, zuek ikusteko upel elektrolitiko, hobe bat, nirea, bada pizkat, nik marrastuta, orduan, hor baukazue hobeto adierazita nik esan dudana. Eta elektrolisi kontzeptua honekin listo. Orain urrengo bideoan egingo duguna da bi ariketa tipo, zuek gutxi gora bera jakiteko nola ebatzi horrelako ariketak edo elektrolisi kontzeptuarekin zerikusia daukaten ariketa guztiak.